Donostiara egingo dugu, hango surflariak kexu dira eta tau zerbitzuarekin erabat haserre eta gogaituta daude. Urteko sasoi honetan dexente garestiagoa delako. Anoetako kiroldegiko erabiltzaileek antza gutxiago ordaintzen dutela diote eta ea beraiek zergatik ez. Zu sartzen zara eta ordu bat bakarrik daukazu ateratzeko, gauta jartzeko, karo, ez daukazu karterarik, ez daukazu zer. Iruditzen zait pasa indiala urten, bapatea urtetik urtera hainbesteko diferentzia egotea. Eta orduan manteon utzi behar duzu, baina haun hasi, bi eurokin igual 3 ordu daukazu manteon, eta hori neguan. Badago jendeare uretatik atera behar izana, ez? Hori da, bai, ez dakit zenbat denbora daukazu, baina imaginatu ordu bat bakarrikan, hori, atera behar duzu, berriz ere dirua bota eta balio badat. Lehengo estetik hain ez hemen lanen da, lehengo esten 3 euron pasatzen une, eta aste honetan 11 euro sartu ditut, gaurtik aurrea. Lan betarte, normal. Bai, egunero hemen da bienantzako asko ikiara harri. Baiatzen da udara eta korriak eta bi ikuste dute kotxea usteko eta tarifa bikoiztu, irukoiztu egiten da eta surfeatzeko gutxienez 3 ordu bazabar dituzu. Udan autoa hemen Saguesen aparkatzea negua baino ia 4 bider garestiagoa da eta hain justu horregatik zenbait surflarik eskatzen dutena da udan ere neguko tarifarekin jarraitzea edota eurentzako tarifa bereziren bat sortzea. Honena izango litzake tarifa urtean zehar berdina mantendu, beti udaran beti gariztu egiten delea gauzak eta... Ideia ona, behintzat urte guztikoa paretsu edo. Eta jende gehiago dago eta surfeatzeko eta kotxea gutxi behar dezu non baiten eta... Berdintxo beharko, baina bai gutxixo beharko lugela, bintzat. Lan gehiagontzatea, bai surfistantzako bakarra, ez lanea etortzea, eta furnetan numet jutzi horreko, barron ezin dugu utzi 11 arte bakarra, da noa karri harraukeu, azpin ezin dugu sartu, bestela, ota apatzen, jongo zailo behune. Tarifa berezia surflarien ez? Egotekotan denentzat. Egotekotan denentzat, baina guretzat batipat. Hori pixkat komplikatu da, baina neguko tarifa utzi. Ez dakit zergatik udan garestu behar dutela. Nik pentsatzetena da, azkenean surfak Donostiri bizi handia emateiola, batez ere udaran, da, jende asko etortzen da ona. Da, azkenean, errestasuna jartzea beti hori izango da, eta errestasuna jarri ordez, zailtasuna jartzen ari bardin badigea, azkenean nirientzako ez da ona izango, eta surfistentzako ere ez. Entzun dugu beraz zenbait surflariren eskaera zein den eta udalak aldaketarik egin ezean autozona etortzen direnek diru dexente ordaindu beharko dute kirola egiteko. Donostiatik Asier Otegi, Euskal Herria zuzenean.